Dakizuen bezala, Sare euskal presoen eskubideen alde egiteko jaio zen 2014 urtean. Guztiok oroitzen dugu 2011-tik indarrean zegoela, 2011 urritik indarrean zegoela etaren behin betiko suetena eta Euskal Herria bake prozesu batetan murgilduta zegoela. Aitzitik, ez zegoen inolako erreakziorik, ez Estatu Espainolan aldetik, ez Frantziatik, eta beraz, bazen oraindik ere, nolabait bake bat oztopatzen zuen, bake iraunkor bat oztopatzen zuen auzia, hain zuzen ere gure euskal presoen auzia. Eta hamarkadetan luzatu den salbuespen legedi batek, ezagutzen dugun lege anker horrek, behin eta berriz gure euskal presoen eskubideak urratzen zituen legeak. Horren kontra egiteko, hori aldarrikatzeko eta behin betikoz lege hori amaitu behar dela aldarrikatzeko sortu zen Sare. Eta bide berean, egun oraindik ere, euren egoera legalarekiko zalantzaz, herrira itzuli ezin diren errefuxiatuak dauden herritarren itzulera albidetzeko bermeak ezartzea. Eta noski, gizarte zibilaren aktibazioaren eraikuntza, aurrez aipatutako helburu eta baldintzen eskuratze eta kumplitzea ziurtatzeko bermea da. Eta azkenik bukatzeko, Sarek argi du, bake zintzo eta iraunkorrean oinarrituko den etorkizun berri bat eraikitzeko aterak ireki dizkigula ziklo berri honek. Hamarkadetan, sufrimendua, mina, bidegabekeria guzti horiekin amaituz, gakoa elkarbizitza baten eraikuntzan dago. Elkarbizitza hori errespetuan oinarrituriko elkarbizitza da. Eta hori lortzen ez dugun bitartean, ez dugu benetako bakerik lortuko herri honetan. Herri honek bakea behar du. Eta bake horren oinarriak esan bezala, elkarbizitzaren oinarri izango diren errespetua, eskubideak eta sufrimendu horrekin amaitzea da nolabait helburu. Etxipena eta gorroto hitzak ezabatu beharko genituzke gure hiztegietatik. Eta azpimarratu, esan bezala, eskubideak, erantzunkizunak, errespetua eta bakea. Empatia ariketak beharrezkoak dira, elkarbizitza hau eraikitzeko, iragana hitz egin behar dugu, entzuten ikasi behar dugu, kontatzen ikasi behar dugu, konpartitzen ikasi behar dugu, eta gure asmoa da behintzat bide horretan alik eta lan gehiena egitea. Aldagai guzti hauek, elkarlanean martxan jartzen baditugu, modu esponentzial batetan hasiko da bakearen biderako martxa. Azeleratuko dugu eta espero dezagun urte hurren gehiagorik ez egin behar izatea benetan bere emaitzak ematen baditu. Esan bezala gakoa danon elkarlana da, elkarbizitza osasuntsu eta baketsu bat lortzeko. Ziklo berri honek eta ezarritako helburuek urrats berriak eskatzen dituzte. Horregatik, gure dinamikak bi norantzatan abiatuko ditugu. Batetik, salbuespen neurri eta legediarekin behin betiko amaitzeko lanketa. Ulertuta, salbuespen neurri horiek direla euskal preso eta ieslariei etxeratzeko dagokien bidea, dagozkien baldintzetan egitea eragozten dietenak. Izan ere, erresoluzio eta bake prozesuak bizi izan dituzten herriei erreparatuz gero, preso eta ieslarien auziari aterabidea ematen dieten herriek baino, ez dute benetako bake egoera eraikitzeko aukerarik izan. Eta bi, elkarbizitza egoera bat garatu aliz izateko bizikidetzaren lanketa. Herri honek bakerako prestatzen hasi behar du. Hainbat eremutan hasia dela uste dugu gainera, baina bada oraindik ere zereginik. Saretik prestaketa lan hori sustatu eta ahalbidetu asmo dugu. Orain artean hasitako bideari eutsiz, baina ezberdinen arteko espazio berriak sustatuz. Konponbiderako subjektu izan behar duten ahots guztiak entzun eta jasoz. Errekonozimendua, errespetua eta empatia oinarri izanik.
Josebak esan duenaz gain, bakegileek jorratutako bidea geure egin nahi dugu. Bakegileak eta Estatu Frantsesa aurrera eramaten ari diren prozesua eredu da hemen ere. Gure forma eta bide propioa garatuz, konponbidearen bidean urratsak emateko. Sarek, bide horretan, iniziatibaz jokatzeko ardura hartzen du. Guztion adostasuna eta bultzada izatea ahalbidetuko duten espazioak sortuz. Eta azkenik, gizartearen aktibazioan sakontzen jarraituko dugu. Dakigun moduan, iparraldean garatutako prozesua ez litzateke posible izango jendarte osoaren bultzadari gabe. Horregatik, hemen ere, herri eta auzo bakoitzean, eremu guztietan eragin behar dugu. Gure dinamikak ugaldu eta sareak edatuko ditugu. Ezberdinen aktibazioan sakondu eta gizarte zibilaren mobilizazio eta konpromisoa ahalbidetzeko bide berriak sortzea dugu helburu.